Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon ikusentzule eta ongetorria gaurko saiora. Otsaiak ditugu gaurkoa ostirala eta gaurkoan eduki bereziak ditugu. Alde batetik otsaila honetan, hilabete honetan Eguzki Irratiak 35. urteurrena ospatzen du eta hori dela eta gaur goizean beraiekin saio batean egon gara eta gero emitituko dugu. Bestalde, gaurko elkarrizketan neska ezagun batekin egongo gara, hemen askotan ikusi duzuelako, Larraitz Amadoz, euskaltzaleen topagunetik etorriko da, Euskaraldia 11 egun euskaraz ekimenean parte hartu nahi duten herrientzat izen emateko epea ireki dutelako eta informazio guztia emango digu. Eta gero amaieran artearen ibilbidean bi erakusketa erakutsiko ditugu. Alde batetik Ar Fatale deiturikoa eta bestalde naturaren irakurketa. Beraz, has gaitezen gaurko efemerideekin. Goazen gaurko efemerideekin. Gaur bezalako egun batean 1887 urtean Pensilvaniako Punxsutawney deituriko herrian Estatu Batuetan marmotaren eguna ospatzen hasi ziren. Egun honetan marmota bere zulotik ateratzen da eta egiten duenean zerua lainotuta baldin badago udaberria laizter hasiko dela esan nahi du. Giro eguzkitsua baldin badago berriz neguak 6 aste gehiago iraungo duela esan nahi du. Ospakizun hau famatua da batez ere 1993 urtean egindako filma baten ondorioz, marmotaren eguna ere izena zuena. 2005 urtean bestalde beste efemeride bat gertatu zen hemen gure lurraldean Gipuzkoan Altzolako leizean ilargi esnea deituriko sustantzia likido egoeran aurkitu zuten, erreka bat aurkitu zuten hain zuzen ere, eta horrelako egoeran aurkitutako leku bakarra izan zen. Ilargi esnea beste egoeratan, solidotan adibidez aurkitu izan delako, baina ez likidoan. Egunero bezala azter ditzagun gaurko lerroburu nagusiak Aitziberren eskutik. Arratsaldeon Ainhoa, hauxe dira gaurko lapitzik lerroburuak. Otsaiak 2 hortzirala elurra izango da gaurkoan, eta elur baina eurogunetan momentuan kokatu da, eta beraz, arretaz gidatzea gomendatu dute, bertzalea aipatu horreta esako guztiak zabalik dira. Aurreta lehen ezkuntzarako aurrematrikulazio kanpainan daude aurreko otsaiak ezazpirarte, Nafarroako gobernuak eskola publikoaren aldeko apostua egin dezaten. Eta politika kontuan Andaluziako pertsoek egiteko galdera erantzunez, Uxue Marcosek nabarmenduko hitzarmen ekonomikoan ez dagoela opakotasunik eta Nafarroako alderdietan argudiatu dute aipatutako hitzarmenak garrantzia jartzea. 2017an 2,3 puntu murriztu zen langabezia tasa Nafarroan eta ekonomia puntutik jarraituz, sozietate publiko zorra 44 milioi eurokoa da. Azken urteotako zorra helbide zirela nabarmendu du Aixo Olaetxea. Iruñeko klinika batean izandako soto baten ondorioz, bertako 159 pazienteak ateragarri izan dituzte, 3 ospitalera eraman zituzten kea arnasturen ondorioz. Eta ziriko sareak 2017an ia 752.000 erabiltzaile inguru izan ditu, Maider Belokeik aurkeztu ditu azken 2 urteko ziriko sareko balantzearen datuak. Eta gaurko albistekin bukatzeko ingurumen museoak bere instalazioak jarriko ditu kolektiko ikastetxe eta gizartea zen ingurumen ekimenen eskola. Jarraitu dezagun gaurko egunkarietako azalekin eta Diario de Navarra egunkariarekin hasiko gara. Lerroburu nagusia hurrengoa da. Laburretako minbizia emakumezkoetan eta prostatakoa gizonezkoetan, ohikoenak Nafarroan. Azaleko argazkian, elurra kentzeko makina bat ageri da Donostiarako autobian. Titular hau dago azpian, elurrako eta basuetan bueltatzen da Nafarrora. Diario de Noticias egunkariko azalean,
Goikaldean letra lodiz idatzitan lerroburu nagusia ageri da. Alkateek kamioien desbideratzea eskatzen dute belateko obrak gauzatzen diren denborarako. Azaleko irudian Zaragozako Doneiakoeko zubia ageri da izenburu honek laguntzen du argazkia. Nafarroak eskutu frankista Zaragozatik erretiratu du. Gara egunkariko azalean, lerroburu nagusian parlamenteko lehendakariaren Roger Torrenten hitzak ageri dira. Puigdemont hautagaia da eta izango da. Azaleko argazkian lan istripuen aurkako pankarta bat agertzen da titular honekin azpian. 4 hildako lanean egun bakar batean. Goazen euskal komunikabideekin eta berri egunkariarekin hasiko gara. Goian lerroburu nagusia dugu. 4 langile hil dira egun bakarrean, istripuz 2 eta intoxikatuta beste 2. Eta azaleko lehendabiziko argazkia horretan ikusten dugu manifestaldi bat horren inguruan lan istripuen aurkakoa eta izenburu hau dauka, bulegoetako langileen haserrea. Azpian azaleko bigarren irudian Gotzon Barandiaran idazlea ikus daiteke eta izenburu hau ageri da ere, biltzeko eta ezagutarazteko. Sortzaileak.eus euskal sortzaileen katalogoa aurkeztu izan baitu. Ezkerraldean hainbat berri ezberdin ditugu, lehendabizikoan presoak gerturaratzeko Frantziaren irizpideak onartu dituzte biktimek. Horren azpian soldatetan berdintasuna lortzeko urratsak egiteko agindu diote Jaurlaritzari. Ondoan eskuinean Aurora Mandaula Junts per Kataluniako diputatuaren hitzak daude. Bermeak auzitegi konstituzionalak jarri behar baditu ez goaz ondo. Eta kultura atalean Mitxausen obraren lagin zabala bildu dute Bilbon. Euskal Herria Irratiko webgunearekin amaituko dugu. Goian ezkerrean martxoaren 8ko greba feminista antolatzeko martxan ari da eta hor bideo bat agertzen da. Eskuinean arretaz gidatzeko deia elurra dela eta. Beherago, enplegu sorreran urte hona izan zen iazkoa eta bukatzeko Iruñea kantuz beteko dute asteburuan. Egin dezagun aurrera aste honetako agenda ikusiz. Gaur arratsaldeko 7:00 Zabaldi Elkartasunaren etxean hitzaldia eta liburu aurkezpena. La perspectiva agropolitana y las agriculturas de la sociedad postindustrial. Un recorrido por la obra de Jaime Izquierdo. Sarrera librea da. Gaur ere ordu berean arratsaldeko 7:00 Katakraken beste liburu baten aurkezpena. Ez duzu abusatuko izenburuarekin sarrera librea da. Ordu bat geroago gaur arratsaldeko 8:30 Gaiarre antzokian Andrés Suárez abeslariak desde una ventana turren barne kontzertu bat eskainiko du. Sarrerak 27 euro balio du. Burlatako kulturetxean gaur 8:00 beste kontzertu bat Txika Sobresaltoren eskutik. Diska aurkezpena izango da eta doakoa da. Bihar goizeko 9:00 aurrera San Nikolas enparantzantz San Blasen inguruko ospakizunak hasiko dira. Ez galdu eta roskilla famatuak dastatu. Bihar larunbata arratsaldeko 5:00 Atarrebako kulturetxean aurrendako pelikula Bob Esponja, un héroe fuera del agua. Sarrerak €1 balio du. Bihar arratsaldeko 8:00 Gaiarre antzokian antzerkia musikala Mujeres con 2 bemoles izenburua duen esan bezala musikala eta 8 euro balio du sarrerak. Bihar gaueko 9:00 Zentral Cafe antzokian 2 kontzertu Txutxin Ibañez eta Los Charros. Doakoa. Aste hau alde batera utzita, astelenean beste ekintza bat izango dugu. Hitzaldi bat Iturramako Zibiboxean, arratsaldeko 6:00. Endometriosia, zigor ikuskezina konpondu gabeko arazoa. Sarrera librea da eta Lunes, Lilas eta Andrea elkarteek antolatzen dute.
Gaur negu gorriko eguraldia ipar isurialdean zaparradek ez dute etenik izango eta noiz nahi trumoiak jo eta txingorra bota dezake. Lurraldearen hegoaldean aldiz prezipitazio urriagoa izango da, batez ere arratsaldean. Elurkota maila baxua mantenduko da. 300 metroren bueltan goizean, baina ekaitz eremuetan eta prezipitazioaren intensitatea handiagoa den zonaletan beherago ere zurituko du. Arratsaldean 500-600 metro ingurura igoko da. Ipar haizeak indar pixka bat galduko badu ere, ohiko tokitan boladaka gogor joko du, are gehiago gordinduz giroa. Temperatura maximoak 5 graduren azpitik eta barnealdeko txoko askotan zeropeko balioak neurtuko dira. Larunbatean prezipitazioa ugaria izango da, baina elur maila gorago eguerdi partean. Fronte berri bat gaineratuko zaigu eta prezipitazioa ugaria izango da. Kantauri isurialdean ia etengabe egin dezake. Batez ere arratsaletik aurrera eta tarteka mardul egingo du. Gauean ekaitzak jo eta txingorra botako du. Elurkota goizean zertxo bait igoko bada ere, gaualderako berriro ere jaitsi egingo da. Egun sentian 700-800 metro inguruan kokatuko da. Eguerdi partean gorago eta iluntzerako 600-800 metro ingurura jaitsiko da. Giro hotza eta iparraldeko haizeak ere gehiago mikaztuko du giroa. Igandean depresio txiki baten eraginpean egongo gara. Prezipitaziori dagokionez ziurgabetasun handia da. Litekena da prezipitazio urria izatea. Ez egonkortasun handia denez, trumoiak jo eta txingorra egin dezake Kantauri isurialdean. Elurkota 400 eta 700 metro artean mugituko da. Haizea mendebaldetik ibiliko da, tarteka ipar mendebaldetik finkatuz eta goizaldean bizi ibiliko da. Hotz egingo du eta datozen egunak bide beretik etorriko dira. Herriko berrietan Atarrabiako herriarekin hasiko gara. Atarrabiako udalak eski alpinoa edota snowboard egiteko irteera antolatu du. Otsailaren 24ean izango da eta interesatuek otsailaren 11 arte inskribatu daitezke Gaztelekun. Bestalde, 4 hilabetetik 2 urtera bitarteko umeak Amaiur Haur Eskolako 2018-2019 ikasturtean aurre matrikulatzeko epea martxoaren 1-tik 15era irekiko da eta zentruaren bulegoetan egin beharko dira. Aldez aurretik 012 telefonora deitu beharko da, hori bai, hitzordua eskatzeko. Atarrabia alde batera utzeko dugu eta egin dezagun aurrera Iruña hiriarekin. 2015 geroztik Zibibox sareko erabiltzaile kopuruak 14ko gorakada izan du 2017an 7.082 heldu arte eta 145 igo da bere erabilera orduak. Santernin ikastetxeak Ermitagaina auzoko udal merkatua bisitatu du ikasleek elikadura eta nutrizioaren inguruan lauhileko honetan lantzen ari dituzten gaiak gehiago jakin dezaten. Eta ingurumen hezkuntzako museoak haren instalazioak jarriko ditu kolektibo, ikastetxe eta gizarte zein ingurumen ekimenen eskura, museoan zeureganatu programaren bitartez. Iruñarekin jarraituz, Iruñako udalak bere elurrerako plan aktibatu du hurrengo egunetarako aurre ikusten diren elurteak direla eta. Eta azkenik, 3 pertsona intoxikatu egin dira Padre Meni klinikan emandako sute baten kea arnastearen ondorioz. Nafarroako ospital gunera eraman zituzten eta poliziak zentrutik jendea aterarazi zuen. Suhiltzaileek sua itzaltzen zuten bitartean dena konpondu egin zen eta orain dena normalitatera bueltatu da. Nafarroa mailan beste albiste batzuk ditugu eta honako hauek dira. Iruñ herriko 20 taberna baino gehiagok Nafarroako ardoa eta hamburguesa bereziak eskaintzen ari dituzte eta horrela jarraituko dute otsaila guztian zehar. Ekimenari ardoa eta hamburguesen ibilbidea izena jarri diote eta Nafarroako jatorrizko
deituraren kontseilu erregulatzaileak antolatutakoa da. Zederna Garalur elkarteak enpresei zuzendutako 14 ikastaro prestatu ditu urteko lehen seilekoan.